Gabon, ongietorriak ez gaude konforme saio berri ontara. Gaurkoan arrasatetik gogotsu datorkigun talde hau aurkezten dizuegu. Zuekin, bat, bi. Goruntz, subiendo. Ya y tienes prisa. Las sombras, las farolas, sabes dónde ir. Me estás buscando una y otra vez. Sigues mirando y no alcanzas a ver. Persígueme, no tomes más anfetamina. Te llevaré a donde nunca sale el sol. Te perderás buscando nuevas emociones, adulteradas con falsas dosis de amor. Tengo el poder de destruirte, de partirte en dos. Por eso me das medicinas y me haces dibujos. Lo que tú quieres no es morirte, solo que sea yo tu veneno hoy. Por eso piensa abrirte todas esas puertas que has de cruzar para acabar contigo. En realidad lo que tú quieres no es morirte, solo que sea yo tu veneno hoy. Por eso piensa abrirte todas esas puertas que has de cruzar para acabar conmigo. Para acabar conmigo. Para acabar conmigo. Oh, oh, para acabar conmigo. Oh, oh, para acabar conmigo hoy. Turn on!
Tokirik ez dudalako mundu hau ez da niretako. Ez dudalako nahi izan kaka guztiro honen parte. Ez dudalako nahi izan gaibera honen konplize. Eten gabe, pentsatzen da bizalako mundu hau ez da niretako. Ez dudalako nahi izan kaka guztiro honen parte. Ez dudalako nahi izan gaibera honen konplize. Eguzkiak egitzari utzi baino lehen aukera bakarra, hau da azken daia bizira unara. Aukera penaren izenean atzera aurrera behagean gurean gure bombak lehentzen dira gure eskutan. Egunero sakonago, utzutan barurago, erantzun azken begare. Bat, bi! Planeta isiltzera ohituta gaude, zergak ordaintzera behartuta gaude.
Gabon, ongitorriak ez gaude konforme, saio berri ontara, eta gaurkoan Arrasatetik datorkigun taldea dugu, bat bi izenekoa, eta Arrasatetik ez da? Bai, Mondrabetik. Eta pixkata aurkeztu duzuen burua, nortzu zarete, zer jotzen duzue? Bueno, bani julenaz, baina danendako osaba, eta ni gitarria joten dut, gero hemen nera albuen daukotzuena Josu, Basterra, kantante eta gitarra, horre betaurreko duna altuna, bajua, eta jokin gure baterixa. Bat bi taldea, uste talde nahiko berria dugula, uste dute, noiz sortua dugu? Bai, sortu taldia holan como tal bat bi bezala, indala 3 urte inguru edo sortu zan, baina gu aurretik beste talde baten ibilitzakoak gare, Los W zen, eta baterixa barik geratu ginen, egon ginen denporatxo bat geldi, eta gero lortu gauen jokin guregana ekartia, eta holan sortu gauen bat taldia. Los WC gogoratzen dut talde hori, disko bat kaleratu zenuten, CD bat, ez da? Hori da. Nik hemen egiten nuen bidazoa txak izeneko saio bat, behintzat pare bat aldiz, jarri nuen, zuen CD hori. Gaizki grautako zedia, baina abestixek onak. Ni maite nuen, zuen nola soinu retro bat. Naturala. Modu baten esateko, maketa soinua eta ederra zen. Eta orduan, Los WC-ri buruz pixkatitzen dugu, nahi baduzue? Noiz sortzen da hori? Hori sortu zan 2010 inguru, hasi ginela ni eta altuna, bajista. Urte mordozka, bai? Bai, urte gutxi batzuk, guk 16 urte geukan gainera ondion. Lokala sinatzeko gurasuek sinatu zaubien, ezin gauen hartu guk. Eta hori, euki gauen denporaldi bat baterixa barik, kanpuen egon zalako, bere arrazoingatik, eta gero sortu gauen, eta hola, ningauen, urtetxo batzuk, 10 urte inguru edo ingen ituen. Eta gehiena Arrasate inguruan jo zenuten? Bai, geixen, agure kontzerturik olan urrinen jo gauenan ikustot izan zala metautenen, Nafarroako herritxo txiki baten, la hostia izan zane, baina hori, 60 pertsonako herri baten. La Guardia, igual más. La Guardia. Antzera. La Guardian jende gehiago dago, ez? Bai, apurtxoa gehiago bintzat. Ertzainak eta ikusi ginen itxo, egon ziren gure kontzertua ikusten, jo seria un buen polizia, da koruak botaten gurekin, oso ondo. Ara, oroitzapenak orduan, kontzertu horiei buruz. Eta, Los WC ondoren, bat bi taldea sortzen da. Eta, zein da zuen ibilbidea edo, ez duzu ezer grabaturik ez da? Bai, CD bat grabo gauen aurreko urteko otsaia edo oindala bila. Oindala bi urte otsaien grabo gauen horre Epoka Sound Studion. Ados. Bilbon da, bai. Santageda bespera egunien, grabo gauen. Eta gure diskua azten da Santagedako estrofa batekin gainera. Eta justo akordatzen gara data horretaz, justo Santageda eguna salako eta abestu gaulako hori. Eta, orduan disko bat, estudio on batean grabatua, ez neken diska horri buruz, eta nola lortu daiteke diska hori? Hori kontzertuetara etorritza edo ez dela, YouTubeen eta Spotifyen badau, baina zedia holan fizikoki ez dut uste leku askotan egongo da nila. Nire kamarotien asko da zondio. Hori, orduan horrengo pausua da, jakitea nola kontaktatu daiteke taldearekin. Uste dut bat bieira dituaz beste jende bat jarriko dela, telefonoaren atzean. Hor jo seria un buen polizia. Guk sorpresa asko emuten dut, eta erosinek aldaue telefonuei erantzun, baina beretan kontaktuen jarteko Instagrametik, igual noixien behin kasu ingo, ez gare asko ibiltzen Instagramen besta, baina... Bat bi taldea edo, alako zerbait, pilatuz edo... Bat bi... Bat.bi. Hitzekin, ez zenbakiekin ez hitzekin. Ados. Eta nola zabaitzate kontzertuen atletik eta? Egisa esan asko ez dugu koinzidu duten, beti dauko danoke kompromesu asko, eta kontzertu asko ez gabiz ematen, noixien behin ematen dugu batzuk, baina, bagoiez poliki goguak bada, asmue badau, eta... Gutxi baina onak. Hori dauen bitartien ez gare isilduko. Añorgan egon zineten, ez da? Bai, indala paratia, bai. Eta hor norekin ibiliziten? Hor jogauen zirt zartekin, bai. Eta txakurrak, hori da, txakurrakekin. Ez, larru beltzakekin. Larru beltzak. Eta, hori, agian izango zen
arrasate ingurutik irten aldi bakarrenetako bat, zuena? Edo gehiago irten zarete? Oñatin jodogu ara maixon, bai, gainera gure herri favorituek die, Oñatin eta ara maixon. Ondo hartze uzkue. Bai. Agena ona dauko, barrezaten baino, gente jatorre bada, barrezate bide. Bueno, are txabaleta falta zaizu, orduan. Ez, atxabaltan be, jodau, Kiskorta Hernan jodau, bai. Ba, eskoriatza hor da. Be bai. Egon ginen, bai. Bai, azaroan egon ginen eskoitzan, be bai. Inguruen jodagu, asko ez gara urten kanpora, baina arrezateko aparkamentuetan jodagu, bai. Atxabaletan eta. Orduan gatzaga falta da? Bai, gatzaga faltan. Gatzaga faltan. Ez duzue turra bete? Ez. A ber, gatzaga kogentia, norbaitek ikusten badu, bakitzue. Gatzaga falta jaku. Bai, hor, badira beste batzuk non kontzertu potentea gauten diren, ez da? Bai, Andra Maizetan. Andra Maizetan. O Andra Maizetan, o beste azte buru. Julera jakingo daugera joten da basko. Ez dakit. Eta Aramaison, non jotzen da? Zer bada Aramaison? Ba, Aramaison aurrekuan oindala 3 aste edo 4 aste egon ginen, da jogauen eskolako arkupeien. Hor bere gurian be, los WC-kin ingauen bat, baina de ilegal eta zerrezak gukeruen gauela, eta baina oinguen de legal. Hor eolikuen kontrako kontzertuan. Bueno, eta gaur hemen kontzertu bat eskaini berri duzue? Zer eskaini diguzue? Ba, eskaini dutzugu daukogun 3 abesti berrixak, grabo barik dauzela, lehengo 3-ak. Esklusiba badugu hor da? Bai, horrek grabo barik dauz. Horrek bakarrik jakingo ditue kontzertu eta datorri dienak. Da gero ba, diskako pare bat abesti. Diskua izena ematen dotzana, azken deia, eta gu geure menpe, bai. Horrek entzun gai daze, esan dugun bezala YouTubeen, Spotifyen, eta nahi izan eskero, eta gaur ez gara akordau, baina ekarriko tzugu zuri bai disko bat. Ongi, hola. Eta zer espero behar dugu zuen kontzertuetan? Nolakoak dira? Espetakulo. Lotza gutxi, hori bai, sin pelos en la lengua esaten dana. Makarra da asko. Eta eser gutxi hau. Ondo pasau, hori beti, disfrutau eta... Leña al mono. Leña al mono y cagarnos en todo, ya está. Bai, gainera, denpora asko ez du galtzen. Ordu betien edo gutxi hau, ja, firikitauta dau. 18 abesti ordu betian, da venga, etxera. Tita, rápido. Orduan, baduzue repertorio nahiko... Ba, bueno, gero joten dugu, zedian dauz 8 abesti, eta gero 3 berrixakin 11, baina gero berzinentxo batzuk eta beti joten dugu. Beti ibiltzen gara 15 abesti inguruen. Eta musikalki nondik edaten duzu? Ba, nik uste dut bakoitzak daukogula apur bat gure estilo kutxunak, ez? Danok mugitzen gara apur bat punk rock estiluan, baina gero bakoitzak nik niretako adibidez heavy metala eta bebai oso kutxuna da, Josundako igual punk eta punk rock britanikua bebai asko, da gero, El sueko, bai, altuna. Mutue da suekue, ero... Eta jokin danetik, pixkan. Jokin da el músico del grupo. Bueno, el músico. Ba, pixka danetik, igual reggae ikutu txorrepe bai, ez dakit. Ska. Punk rock amerikanua eta hola be bai, ska. Oskorri be bai, tope. Eta Sorotan Bele, por supuesto. Sorotan Bele eta... Bueno, eta gurtxo bat antxonenako, eta sunendako, bai. Bai. Haure ipatu didazue, zuen gitarrista hoia? Bateria hoia. Bateria hoia, barkatu bai. Bai. Sunerekin dabil? Eta beste batzuekin ere? Bai, Sunel, Bolkete, Txuleria, joder, hori mundu askotan mugitzen da. Beraz, multi-instrumentista, barkatu, Bai, osea, Sunekin eta Txuleria joderrekin eta Bolketekin gitarria joten dau, eta bestu iten dau. Eta gurekin joten zaban baterixa, osea, que... Eta baduzu beste proiektu paralelorik edo? Beste talderik edo? Bai, bueno, ni joten dut joa kontralden bebai. Nik bateixia, Banana Shaken, bebai. Beste talde bat, arrasateko. Josu beregunian izan zen txakurraken kantantia bebai. Ados. Orduan, txakurrak ere hemendik pasa ziren, taldea dugu. Eta, bueno, orduan talde batengatik aukeratu bartzen bata edo bestea? Bai, hola izen zan, egisa esan. Eta nire proiektua bere zauzan, nik ikusten noen... Es, bueno, el que tira el carro de estos gandules, pizkat ni zeten naz, eta aukeratu behar izan nauen, eta honekin geratu nintzen. Takitondo aukeratu nauen, baina... Aukerien ja.
Eta zuen hitzak zeri buruz dira, edo zer esan nahi duzue, zer adierazi nahi duzue? Danetik pixkat, baina egisa esan hitz egiten dugu tematika batzuna gaur egun ez dienak hitz egiten. Osa, nire ustez gaur egun dauz topiko asko, abestien tematikan inguruen, osa, errepikatzen die asko, eta guk uste dut pixkat hortik urten itzen garela, eta beste saiatzen gare behintzat beste tema batzuk... Baina apur bat nik esango nuke bai, itzen dugula lehen asko abesten zan gauza batetaz berriz be abestu. Ze gaur egun ja, entzuten dozu talde asko eta danak die anaitasuna, lagunak, taberna zerbeza, eta guk horretatik bedan dugu, ez? Baina bai urteten gare apur bat kanon horretatik. Igual gaur egun bai tabu bihurtu dien tema batzui, egurra berrira, emon. Bai, hori lan mundua bai, ez? Ez dakik izartia, orokorria bai, zela hauen eta nora goiezen, ez? Que vamos al abismo edo. Kritika itzen saiatzen gare, baina autokritika, bai, oza, gure burua kritika huitzen dugu, eta, oza, gure kritikatzen dugun horren eredu gara, oza, gu... Bai, ez irakasle moduan, ez erraten jendeari zer egin behar duen. Hori da, bakoitzak itxeko gure dagoena, baina guk ikusten dugula bai, gu kaka horren barne garela bai, oza... Horren parte. Horren parte. Eta beno, lehen aipatu bezala ere, musikalki pixkat arrasateko estilo klasikotik eta pixkat irtetzen zarete. Baduzue ikutxu, ez dakit, rockerogo bat, edo naiz eta melodiak eta mantendu, gitarrare heavy pixkat ere, sartzen du? Bai, apur bat, distorsioarik ena, senyor. Bai, pixkat aldatzeko, bai, ez, ez dakit. Floriturak gehiagi besto. Bai, floriturak eta ez, baina más a lo clásico, lehen, ez dakit. Rápido y sucio. Lehen haukua, ez dakit, bai. Nik uste dut urten da gauzela pixkat. Gaur egun dauenakin alderatuta behintzatego. Bueno, gure intentzun txinua hori da, pixkate gure personalidadia ero taldiak eukitzia zerbait berezisa eskaintzeko bestien gandik desberdintzeko adibidez. Una iritsiko gara. Eta mi esker, etortzeagatik zuei. Mi esker zuri gonbidatzeagatik eta jarraitu lanian kriston lan naitzen dozulako. Mi esker zuei. Eskerrik asko. Hori da, mi esker. Eta deitu bat bi. Hori da. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, gaztegera gazte, ez gaude konforme.